Paul Urquijo naiz, Errementariaren filmaren zuzendari eta gidoilaria, eta bueno, hori, pelikulak egiten ditut. Ba, duela ja, nik uste ja ia 7 urte hasi nintzen proiektuarekin, ideia banuen aspalditik, txikitatik, eta hori, ba, duela 7 bat urte, ja, nahiko laburmetrai eginda, sariekin eta bar, ikusita nola publikoa harrera ona hartzen zuen, bueno, ba, ja, pentsatu da, venga, ba, luze bat egin dut. Eta, bueno, ba, hori, Errementari buruan neukan, hasi nintzen idazten eta bar, eta, bueno, prozesu luzea izan da, ez? Subentziak eskatu, desarroiatu dosier bat, ez? Bueno, ni ilustratzaia naiz, arte errak ikasi nituen, eta gero aparte, ba, bideo laburmetraietan eta bar, ba, nik egiten nituen askotan efektu espezialak edo diseinuak eta bar, ez? Orduan, proiektuaren liburu bat egin nuen, arte kontzeptual guztiarekin, pertsonai guztiekin desarroiatutak, lokalizazioak bilatuz, gidoia egiten nuen neinean, jaban euskan pentsatu non izango ziren lokalizazioak, diseinuak eta bar, paraleloki lan egiten dut normalean, oza, nik lan bizuala egiten dut gidoiarekin batera. Momentu horretan sartu zen ere Kinoskopik, produkzioan, bion artean egin ikusgarri films dela nire eta hortziren produktora, eta bueno, Kinoskopik ekin egin genuen tan dena, eta hasi ginen mugitzen merkatuetatik, hori subentzioak eskatu, telebistara eraman, eta bar. Baita egin genuen trailer faltsu bat, estetika saltzeko zeo zer, ez? Piskat nola izango zen pelikula fantastiko bat, iluna, rurala, eta posible zela egitea deabru pelikula bat. Ezetzak eukin nituen, gidoia irakurrita, diseinuak ikusita, trailer ezetzak egon ziren, baina gero egia da, bueno, Eusko Jaurlaritzak subentzioa eman zigula, bueno, ez, bide, esan ezagun pixka tradizional hori, ez, subentziak, telebista, eta besartu egin zen, produkzioan ere batu egin ziren produktora gehiago, adibidez, Garitza, eta, bueno, castingan egon ziren lanean, aurrak bilatzeko, eta bar. Eta gero egin nuen ere deabruaren busto bat, ja, banukan efektu espezialak egingo zituen teknikaria, eta eskatu egin nion deabruaren busto bat, merchandisingetan eta saltzen den moduko bat, alako zeo zer ez, eta bere bileretan eramateko. Nik bileretan eramaten nuen beti liburua, portatila trailerrarekin, deabrua, eta nire txikitako ipuina. Bueno, azkenik, lortu genuen, non izan zen, Donostiko Festivalean ezagurtu genituen The Projecteko Frantziako produktoreak, haiekin Berlinen sinatu genuena. Joango ginenean ja pelikula grabatzera, Alex de la Iglesia jarri zen nirekin kontaktuan, enteratu zelako zertan ari ginen, eta bar, Madrilera jaitzen nintzen, proiektuara gutxi nion, eta behin ja, bueno, ja pelikula rodatu, egin genuen, da gero sartu egin ziren, Pokepsi eta Nadie es Perfecto. Rodajea oso gogorra izan zen oso batalla gordina, ez? Neguan, 19. Mendeko movida bat, oso barrokoa, gauza pila batzuekin, monstruekin, efektu espezialak, aurrak, buruan nuen movida hori egiaraztea, ez? Izan da ekipoari esker, ez? Gorka argazki egintzan, Itazkun Urquijoren arreba arte zuzendaritzan izan dela egin duen lana izan dela izugarri, ez? Nola ambientatu mundu hori, ez? Bestalde batetik Enera Torrijos ere bestuarioarekin, 19. Mendeko bestuari hori egitea, Pedro Rodríguez efektu espezialekin, David Eras efektu digital bereziekin, bueno, izan da oso ekipo handia, horretaz aparte nola ez, ba, aktoreak, Candido Uranga, Neko Sagardo, Yuma, Ramon Aguirre, bueno, eukitut oso elenko brutala, Alex de la Iglesia dauka oso izen handia, eta hori pelikularen zako ona da, alde batetik, ez? Mediatikoki. Gero bestalde, niretzako, niri pertsonalki ilusio handia eman zian bera proiektuan egotea. Nik editatu dut pelikula eta gero arekin batu egin nintzen, eta pare bat egun nintzen berarekin ere aholkuak ematen eta abar. Oso polita izan da prozesu hori, gainera ez dit ezer inposatu, hori, osea, asko eskertu behar diot. Momentu oso gogorrak izan egon dira, ikusten zenuenean ba, jendearen ezetza, beste produktore batzuen ezetza, edo subentzio bat erabazten denean, eta gero, bueno, rodajearen ondoren ere, ba, kasu bajoi moduko bat, zer egin dut, ez dakiz zer, da bar,
eta bueno, gero montatzen duzu eta gozatu dituzu ere. Eta bueno, montaña rusa da, holako pelikula bat egitea.